Bai. Gazte bat lurrean aurkitu dugu, lore gorriz beterik olkoa. Urdinen artetik iezi dator, euskal gazte diaren oiua. Mutlak eskuak elkar gurutza, ekinta bultza denok batean. Bidean anaia erortzen bazai, lepoan hartuta segi aurrera. La la la, la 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 la. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Ez dugu beldurrik, ez dugu lotzarik, norgeran zergeran aitortzeko. Ez gaituk lapurrak, ez eta zakurrak, kataiaz loturik ibiltzeko. Gizonak bagera jozagun aurrera, gure herriaren jabegin arte. Askatasunaren egalazpian, kabia egiten oituak gare. Ibiltzen aspaldik hasia dugu, otsoak eskutik hartu gabe. La la la, la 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 la. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Arrotzek ezpatazin nahi banaute, bizituko gaituztelakoan. Subtituta euskaraz mintzatuko naiz, ene hiltzailearen aurreran. Mutilak ez gerone harrik egin, erortzen bat naiz gau ilunean. Izar berri bat piztutera noa, Euskal Herriko zeru gainean. Izar berri bat piztutera noa, Euskal Herriko zeru gainean. La la la, la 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 la. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Memoria dugulako garela jakin dugu beti. Nora goazen jakiteko, nondik gatozen ezagutu behar dugula. Santi, zutaz hitz egin digute. Zutaz ere, egin digute berba Josu. Jaso dugu. Transmititu digute. Santi, jaso dute Eusko Goderiak abestu zeniatela Juan Carlos Erregari Gernikan. Ondo ulertu zenuten Franco erizela, baina frankismoa ez. Dena lotuta eta ongi lotuta utzi zutela. Orain, berriro ere, 78ko erregimenaren benetako aurpegi agerian da. Espainolismoa, supremasismoa eta fascismoa. Bai, Josu, jaso dut hartu zenuela Euskara ikasteko autua. Non eta aekan. Orduan, gaur baino zailagoa zen arren, gaur ere Euskal Herrian Euskara ikasi eta Euskaraz bizitzea estres sortzailea da. Autu politikoa beraz. Kontatu didate Santi, hartatzen zenituela aur gaixotuak zure kontsultan. Bezo zabali jasotzen zenituen denak, kontsulta pribatu ardaindu ezin zutenak ere. Jakingo bazen oraino sekidetzarekin egiten ari direna, irudika zaitzak eta osasungintza publikoaren alde borrokan, kaleetan mobilizatzen ziur.
kontatu didate zure egineko zutabeek sortzen zuten zirrara. Urak nahasiak zeudenean, gorte espainoletara joateko zure autua. Etxez-etxe joaten zinen jendearen bila. Lan handia egin zenuen, beti hurbil, lurtar. Etengabe bezerkatzen zenuen jendea. Elkarri indarra eta konfiantza ematearen garrantziaz konbentzituta. Elkar zaintzea ere iraultzaia dela erakutsi zenigun. Iparraldean, errefusiatu behar izan zinenean, Zoardia izenez idazten zenuen astero. Kontatu digute, militante guztiek irakurtzen zutela zure iritzia, baita errekaldeko lagunek ere. Samurtasunak etzintuen izutzen. Etxaia beste eserk baino gehiago beldurtzen duen hori egin behar dela esaten zenuen askotan. Eta maiz, hau, akordio zabale eta ausartak direla. Guk ere ikasi dugu, batuta ekinda, baino ezin direla gauzak aldatu. Kartzela eta torturek ez zintuzten gelditu. Herrera de la Manchako kartzelatik irten eta gutxira hor zinen. Egineko zutabetan bizi-bizi. Herri batasunako formakuntzako arduradun. Eta kaseko exekutibo lanetan. Abertzalen arteko akordiok berebiziko garrantzia zuten zuretzat. Telesforo Monzon eta Argalarekin batera, txibertako elkarrezketetan aritu zinen, baina porrot egin zuten. Gaur ere, ikus dezakegu. Nahi partidistak herriaren nahien gainetik jartzeko erabaki okerrak hartzen dira. Josu, zu ere negoziaketetan saiatu zinen. Argeleko elkarrezketetan, gorputza, borondatea eta hitzak jarriz. Santi, bazenekien hil egingo zintuztela. Gerora gertatu zen bezala, kontsultan hilko zintuztela esaten zenien maite zenuen jendeari. Baina ez zenituen sekula kontsultako ateak itxi. Zuretzat bizi jarraitzak ez baitzuen zentzurik. Egin beharreko agorrera eraman ezin baziren. Konpromisoa muturrainaro eramaten da. Oraindik argitu gabe dirauen estatu terrorismoak hil zintuen. Eta greba orokorrean irtendako milaka eta milaka lagunek omendu zuten zure borroka eredugarria. Jakin, memoria osoa, justizia eta reparazioaren egarri den herritarrak izaten jarraitzen dugula. Batzuetan galdetzen diot neure buruari. Nola ikusiko zenukete gaurko euskal gazteria? Auskalo. Garai bakoitzak bere testu ingurua du, eta frogatu ez duenak ez daki zer den hau. Ez dira betiko garai honenak. Baina azken finean gazte independentistak gara, eta borrokan ekin eta bultza ari gara. Herriaren alde bazter guztiak astintzen jarraitzen dugu. Bai, lehen eta orain, ardura gure gain hartu eta ezina ekinez egina dela ondo ikasia dugu. Ezina ekinez egina. Gaur orduan bezala borroka da bide bakarra, horretan ari gara. Ez gara berdinak, baina guk ere herri honen eskatasuna dugu amets. Santi. Josu. Gu, zuek bezala, nazio askapen mugimendua gara. Atzo, gaur eta bihar Euskal Herria askatzera lotuak. Ze formata kolore du egungo munduko mapak, Palestinan nastu dira, negar eta odol tantak. Marko politiko batek gainditu nahi ditu markak. Asko dira netan jahu, Milei edo Trumpen trampak. Estatuetatik datoz, fasismon sirena kantak. Ta horrela utzi gaitu, erreferenteen faltak. Garenetik ginenetik, jokatu ditzagun kartak. Argi dugu zelurretan jarri nahi ditugun hankak. Argi dugu zelurretan jarri nahi ditugun hankak. Mende erdi franko gabe,
naizen denbora desente, frankismoak segi zuen, erailketetan presente. Santi eta Josu horrela, ez ustean derrepente, tiroka hil zizkiguten, estatu indarren menpe, baina zapalkuntza ez da ez orduan ez gaur bete. Zuen borrokari gabe, non egongo ginateke. Segi dezagun bide hau, atzota gaur bezain fuerte, herri hau zuena data herriarenak zarete. Herri hau zuena data herriarenak zarete. Aitortza eta memoria, biak izanik helburu, iraganak geroari begira jarri gaitugu. Lehengo minak gogoratuz, hainbat negarta apuru, bide bat argi daukagu, badakigu guk ze mundu, nazio bulkada honek norabidea hartu du. Ez dugu nahi barkamen huts, ez beste ezer azaldu. Borrokan segiko dugu, borrokan segiko dugu, egon zaitezte seguru. Gure norabide honek norabide bakarra du. Gure norabide honek norabide bakarra du. Gora Santi eta gora Josu. Bueno, niretzat ohore bat da, gaurko ekitaldi honetan hitz hartzea, eta ez bakarrik ohore politiko bat. Hemen barruen sentitan duten ohorea beba da. Niretzako ohore bat da ezker abertzalean eta askapen mugimenduko parte izatea. Baina batez be, gaurkoan ohore bat da, momentu batez badabe, nire burua Santi eta Josuren ondoan irudikatzea. 10 urten euskala, kaletik nentorren, eta aita eta ama ikusi neuzen etzeko sukaldean, aitak erdinegarrez esan dotzen amari, Santi hilde eurie. Horren suminduta eta lur jota ikusi neuzen biak, ze Santi izeneko nire osaba bat hil zeuriela pentsatu nuen, etzeko familiko bat. Nik enuen Santi ezagutu, baina gurasoak holan ikusita, neuri be barrenak mugitu jatazan zeharo. 10 urteko ume arek lehen aldiz ulertu zauen maitasunak, minak eta amorruak familia ez gaindiko gauza ere badirela. Esango neuke, sukalde hartan, Santi Brouarden erailketak gurasoengan zorrarazi zuen guzti hura hiltzatuta geratu jatala betirako, zelan edo alan. Eta baliteke, seguruen,
momentu ura, gaur ni naizenaren astapena izana. Santi eta Josuren konpromiso militanteak, herri honenganako zeukien maitasunak, bidea eta iparra izan dira guretzako. Santik eta Josuk eta ausarten belaunaldi harek, herri mugimenduan eta instituzioetan ardurak hartu zeuri esan, eta egunerokoan komunitatearen alde jotazu ibili ziren. Haiengandik eta haiek bezalako hainbatengan ikasi dugu konpromitsurik gabe ez dagoela etorkizunik. Eta horregaitik zuen belaunaldia ere eredu zarie, zuek Josu eta Santi eredu zarie, zuri beltzean kolore eta bide erakusle. Santi, Josu, zeuon ametsak, zeuon memoria, inoiz baino toki handiagoa betetzen deurie gure artean. Doakie gure bezarkadarik estuena eta beroena Santiren, Josuren eta gerra zikinak eraildako kide guztien zenide eta lagunei. Josu y Santi fueron asesinados por grupos parapoliciales creados por el Estado. Los mató la guerra sucia como a decenas de militantes y ciudadanos y ciudadanas vascas en años anteriores y posteriores. Y aún nos duelen las heridas. Los asesinatos de Santi y Josu fueron propiciados por el proyecto de Estado construido sobre las mismísimas raíces del franquismo. El régimen del 78 puso desde el primer momento a la izquierda independentista vasca como objetivo a hacer desaparecer. Y usaron todos los instrumentos represivos a su alcance para ello. La guerra sucia, la tortura sistemática, las ilegalizaciones y encarcelamientos arbitrarios. Y ya basta de silencio cómplice, de las medias tintas. Es hora de reconocer todo el sufrimiento causado y de asumir responsabilidades por lo que hicieron. Santi eta Josu hil zituzten garaian asko zeukan jokoan herri honek. Garaiko belaunaldiak momentua ondo irakurtzen jakin zauen. Eta gaur, 4 hamarkada beranduago, Errekaldeko plazatik gure aitortza eta errekonozimendu osoa egin gure dotziegu, egin nahi dizuegu, ausardiaz eta ambizioz jokatzea erabaki zenuten belaunaldi guzti horri. Instituzio politikoa oinarri eta herri interesak ipar. Frankismoak bultzatutako transizioaren iruzurrari ez esan zenioten. Gatazka politikoaren garai konbulsoenean, konponbide demokratiko baterako aukerak parez pare zabaltzeko lanetan murgildu zineten. Askapen prozesua bultzatzeko gehiago izan eta askotariko esparruetatik eragiteko beharra ulertu zenuten. Euskal Herriak behar zuen herritar batasuna gorpuztuz, kaleak hartu, eta instituzioak herritarren eta prozesu politikoaren zerbitzura jarri zenituzten. Hori bera ulertu zuen Josuk ere, Madrileko gorteetara joateko autua egin zuenean Euskal Herriaren interesak defendatzeko. Gaurko belaunaldiak asko dekogu zuengatik ikasteko Josu, Santi. Egindako bideari jarraipena ematea dagokigu orain eta hitza ematen dotzuegu horretan ari garela. Egungo testuinguru eta garaira egokituta, galdera eta erronka barriakaz, baina gure herria askatzeko konpromesu berdinakin. Y frente a todos los intentos de hacernos desaparecer, hoy el independentismo de izquierdas vasco lucha por ser la primera fuerza política del país. Seguimos en primera línea,
por ser la primera fuerza política del país. Seguimos en primera línea de la lucha por el cambio político y social en Euskal Herria y determinamos las políticas de un Estado que sigue sin romper con su pasado franquista. Ahora tienen la oportunidad de empezar a desatar eso que dejaron atado y bien atado. Ha llegado la hora de una democratización profunda en el Estado, que reconozca a Euskal Herria como lo que es, una nación con derecho a decidir y con derecho a decidir libremente su futuro y a existir, sobre todo a existir. No podrán encadenarnos a la fuerza, a una monarquía y a un régimen que son herederos directos del franquismo. O nos dan la palabra o la tomamos. Santi, Josu, estamos en primera línea del cambio político y social. Ahí os veo sonriendo y con el puño en alto donde estéis. Pero sabemos también que el Estado sigue sin romper con el ADN franquista y por eso creo que ahora tienen la oportunidad, obligación de empezar a desatar lo que dejaron atado y bien atado. Orain gure txanda da. Sortu diren aukerak aktibatu eta jauzi politikoa gauzatzeko. Euskal Herria Bildu indartzea funtsezkoa da. Garai hartan herritar batasuna indartu zan modura. Eta sinetsita nago, sinetsita gaude, tresna eraginkorra garela herri honen erronkei erantzuteko. Mugimendu politiko sendoa bilakatu gara. Herrian eskuz esku lan egiten dogulako. Gu ez gara herriarekin lan egiten dugun horietakoak, gu herria gara. Eta egia da, lehen gazteok aipatu deurien moduan, ez direla garairik onenak. Mundua hankaz gora dago eta olatu autoritario bat indartzuari da heltzen. Beldurrik ez, baina kezka bai. Fascismoa aurrez aurre daukagu. Izen bat edo beste daukala. Baina funtsa betikoa da. Hemen herri honek oso ondo ezagutu duena. Eta Espainian eta Frantzian ere indarra hartzen ari da bikain. Baina guk badakigu zer topatuko deurien fascistek herri honetan. 36an topatu zeuriena. Burgoseko prozesuaren aurrean topatu zeuriena. Herri honentzako bake proposamenaren bultzatzaileak kartzelaratu ostean topatu zeuriena. Herri arresi bat. Herri duin bat. Belaunaldiz belaunaldi transmititu den memoria sendoa duena. Santik eta Josuk eta zuek guztiak utzitako enborrari ondo errotutako zuaitza dazka gazteak ekarri dauz eta ekartzen jarraituko dauz. Azinaz kontetan Santiren hilketa ostean gurasoen emozio haiek transmisio katea jarri zeuriela martxan nigan. Eta seguruen transmisio horren kontzientzia hartu nuen lehenengo momentu izan zen. Gudari egunaren baitan, anaitasunean egin zen ekitaldira nire 14 urteko semeak esan zidanean, ama, oingoan, zurekin autobusean, gauza bera sentitu nuen. Katea ez da eten, transmisioa eginda dago, eta hori da geure egitekoa. Eta horrela bizitzen gara, sortuz eta sortuz gure aukera, zioen kantak. Izen berria, baino ez dekon, eta aurrez aurre dekogun betiko fasismoen aurrean, lauazeta gogoan, marabillaz gogoan, txiki eta otaegi gogoan, Santi eta Josu gogoan, eta fasistek erail eta desagerrarazi nahi izan deusen guztiak gogoan. Hemen, mina, maitasuna eta memoria bizia irudikatzen dagoen Errekalde auzoaren bihotzean, konpromesu berria berresten dut. Konpromesu berria berresten dugu. Herri arresi antifascista gure herriaren gotorleku bilakatuko dugu. Askatasuna izea izan zinetelako, askatasuna izea gara. Eta hor badaukagu hitzordua datorren larun batean Bilboko kaleetan. Geurea, Euskal Herri bizia, feminista, euskalduna, sozialista, anitza eta askea dalako. Gora gu eta gutarrak! Gora Santi! Gora Josu!
soilik izanen baita aski askatasuna. Hemen gaude beste urte batez, Santi eta Josuren memoria plazaratzeko. Josu eta Santiren ibilbide militantea goraipatzeko. Baina ez soilik horretarako. Biek irudikatzen duten borrokan lekukoa tinko hartu dugula esateko bildu gara hemen. Beraiek atzo bezala guk gaur Euskal Herria askatzera lotzen garela zin egiteko. Zin egiteko ez dugula etxiko Euskal Herri batu, independente, sozialista, feminista eta euskalduna lortu arte. Este día está lejos de ser pura rutina. Son muchos los que no quisieran vernos aquí año tras año. Algunos porque tienen miedo de lo que simbolizamos, que es justo lo contrario de lo que representan, y saben que venimos a despojarles de todos sus privilegios. Los otros, porque quieren difundir la idea de que nuestro movimiento está amortizado, porque dicen a los cuatro vientos que el proceso de liberación ha muerto. No hay más que ver las imágenes de Bilbo el pasado sábado para darse cuenta de que eso no es así, de que aquí hay una nación que quiere cumplir sus sueños de libertad, y de que aquí hay un proceso de liberación en marcha, más vivo que nunca. Aquí hay un eje nacional tan presente como el de clase y un movimiento de liberación sin el cual no se entiende nada de lo que pasa en esta nación dividida y oprimida. Y quienes no entienden eso no tienen ningún futuro en este país. Asko aldatu da Euskal Herria Santi eta Josu hil zituztenetik. Asko aldatu gara gu baita ere, zalantzarik gabe. Baina badago elementu bat mantendu duguna historia guzti honetan zehar. Altxor ordezka ezin bat. Gure Euskal Herriarekiko maitasuna eta bere jendartearen askatasun osoaren aldeko amets konpartitua. Horren alde borrokatu zuten Santik eta Josuk, eta horren alde borrokatzea dagokigu guri ere. Aria ez dadineten beak ondo adierazi duen bezala. Ia 70 urteko borroka da gure mugimenduarena. Eta jakin izan dugu egoera guztietara egokitzen, momentu politikoa irakurtzen. Gure nazioa hilzorian zegoenean, frankismo betean eman genituen lehenengo pausuak. Aurrera urratsa ematea eskatzen zuelako momentuak, Euskal Herria ataka historikoan zegoelako. Gerora Franco hil zen duela 50 urte, eta erregimen bat bestearengatik ordezkatzen saiatu ziren, tematu ziren, 78ko erregimenerako erreforma eginez. Guk mugitzen jakin izan genuen, aldaketa sakonekoen aurrean ez ikusieran egin eta ordurarteko tresneria eta molde berdinekin ekiteak utzala zela sinetsita. Gaur, hemen eta orain, argi daukagu ziklo politiko batean sartzen ari garela. Eta orain ere, momentua ondo irakurri eta arduraz jokatzea dagokigula, beste behin ere. Sinistuta nago egingo dugula, arrakastaz. No perdamos la perspectiva y sigamos erosionando y agrietando el régimen del 78, porque señalar al enemigo está bien, pero señalar al enemigo a batir no sirve de nada si no nos organizamos para acabar con él. Las posiciones políticas en sí mismas son inútiles si no somos capaces de hacerlas realidad. Sin proceso de liberación no hay libertad para este pueblo. Izan ere, herri honen askatasun gozea ezin haseko da, askatasun prozesurik ez badago. Euskal Herri aske, sozialista, feminista eta euskaldun baten alde Santik eta Josuk egindako lanak balioa galduko luke, eurek sortutako baldintzak usteltzen utziko bagenitu. Ez dezagun beraiek hasitako bidea galtzen utzi beraz. Gaur borrokatzen dugunok ulertu behar dugu, betiko asmoa askatzaileek molde berriak hartu dituztela. Sistemak berak ere forma berriak hartu ditu, eta gure bizitzaren espazio berriak etengabe kolonizatzeari ekin dio. Bidegabea zen sistema bat bidere ezin bilakatzeraino. Esan bezala, betiko asmoa askatzaileek forma berriak hartu behar dituzte. Baina guri dagokigu, orduan erantzun baikor bat eman zen moduan gaur ere berdina egitea.
eta nazio askapen prozesua beste marko batera eramatea. Nazio bulkada erraldoi bat martxan jartzea. Nazio askapen mugimenduaren urremariari beste erreka batzuetatik datorren ura gehituz. Zapalkuntzarik gabeko Euskal Herria den amets konpartitua, jende gehiagorekin eta kolektiboan eraikitzen jarraitzeko. Hori garelako gu. Gu kolektiboa gara, leialtasuna, konpromisoa, zintzotasuna, humiltasuna. Gu nazio askapen mugimendua gara, gu pluralean, gu gauden lekuan gaudela askapen prozesua aurrera eramaten dugun militante kapa zabala garelako. Hori gara askapen mugimendua. Eta indar militante guzti hori artikulatzea eta daukan potentzial guztia askatzea dagokigu. Ez Euskal Herrian, ez munduko inongo txokotan, ez da sekula arrakastazko aldaketarik lortu konpromiso militanterik eta borrokarik gabe. Hori jakin badakigu. Eta herri honek behar duen borrokarako auspoa guk jarri behar dugu. Etorriko dira gurekin beste batzuk, baina gu hasi gabe, guk ekiten jarraitu gabe, herri honek nekez lortuko du askatasun osoa. Quienes conformamos el Movimiento de Liberación Nacional debemos asumir la tarea de impulsar el proceso allá donde estemos, allá donde estudiemos, donde trabajemos, donde militemos, porque hacemos nuestro el testamento o la máxima que Argala nos dejó, y es que no hay organización, por grande que sea, que pueda conseguir solucionar los problemas del pueblo trabajador vasco. Solo un pueblo organizado puede conseguir los objetivos que anhela y que aspira y que ansía. Y por eso hemos de ser conscientes de la responsabilidad militante que adoptamos respecto a nuestro pueblo y trabajar en colectivo, con humildad, compromiso, sinceridad y lealtad. Lealtad no a unas siglas u otras, lealtad a Euskal Herria, a sus ansias de libertad, al proceso que hará posible esa libertad y al movimiento que hace posible ese proceso de liberación. Eta gaur hemen bildu garenok, ziur naiz, ziurtasun osoa daukat, zin egiten dugula, ez dugula etxiko, askapen nazional eta soziala bururaino eraman arte. Lan eskerga egingo dugula, askapen osoaren bidean, ezinbesteko zaigun Euskal Errepublika eraikitzeko. Lan eskerga egingo dugula, asmo horren alde, alik eta jendarte sektore gehien artikulatzeko, alik eta gehiengo zabalenak eraikitzeko, alik eta indar gehien metatzeko, eta alik eta botere gehien prozesu horren zerbitzura jartzeko. Gu hemen ez gaudelako garrantzitsuak diren gauza txiki asko aldatzeko. Gu hemen Euskal Herria askatzeko gaude. Gora Euskal Herria askatuta! Gora nazio askapen mugimendua!